Gizartearen moneta eta euskal moneta edo euskoa elkarlanean mugaz gaindiko moneta osagarrirantz ematen ari diren pausoak aurkeztu eta plazaratu dituzte Baigorrin larun batean. Euskoak Ipar Euskal Herrian 12 urte bete ditu eta Europa mailan moneta osagarri handiena da, eta honen esperientzia eta ibilbidea oinarri hartuta Euskal Herri osorako moneta sortzea dute xede. Duela 4 urte, gogoeta bat pandemia garaian ereman ginuen, ikusteko ze baldintzetan zabaltzen ahal ginuenez eusko tokiko moneta hori hegoalderat, hasierako estatutuetan ere txertatu ginuen aukera hori, beraz hala pentsatua izan dat jesna hasieratik, eta azken hilabeteetan bai Baztanen, bai Oarsoaldean lagun talde batzu egituratzen hasi dira, izan enpresaburu, hautetsi, herritar xume, tokiko moneta horien inguruan hausnartzeko, eta euskoaren sedea da, horren laguntzea, formatzea jende hori eta bide lagun izaitea mugaz gaindiko tokiko moneta bati buruz bidea irekitzeko. Eta bide horretan lehenik Nafarroako Baztan eskualdean eta Gipuzkoako Oarsoaldean egingo dira lehen esperimentazioak. Baztan landa eremua delako, bere ezaugarriak dira herri txikiak, sakabanatuak, demografikoki jendea sakabanatuak dago, ekonomia bera ere ekoizpen txikikoa da, autonomoak eta badaude, baina ez daude enpresa handiak eta ez. Landa edo nekazal eremuarekin lotakoak. Aldiz, Oarsoaldea, justu bere ezaugarriak kontrakoak dira. Bada eremu urbano bat, bada densidade handiko eta populazio handiko eremu bat, bada komertzio zerbitzu, enpresa, ekonomiak berak beste ezaugarri batzuk baditu, eta horren ditugu bi esperientzia pilotu hauek egin, eta hortik ondorioak atera, gerora beste lurralde batzutara zabaltzerakoan zerta nola egin beharko dugun lurralde hauen ezaugarriak kontuan hartuta eta tatako ondorioak kontuan hartuta. Gure analizian arabera ezin ginuen 7 probintzietarat goizetik erratxola pasa, beraz hasiko gira 2 prototipoekin, bai Baztanen, bai Oarsoaldean, gure asmoa da 2026an lehen euskoak zirkulazioan ezartzea hegoaldeko 2 eremu horietan, baina tartean badituko hainbat urrats pasatzeko, juridikoak, antolaketa, gobernantza kontu horiek, baina goizuntan urrats garrantzitsua da proiektua partekatzeko eta herritarrekin asmatzeko ondoko urratsak. Eta urrats horri indarra emateko bertan egon dira Irigun Elkargoko, Gipuzkoako Foru Aldundiko eta Nafarroako Gobernuko buruzagiak ere. Alde batetik nortasunarena, bestetik ere tokiko garapena eta aldi berean ere komunitatea indartzea. Komunitate izaera horri eustea guretzako euskaldun bezala ere oso importantea da. Eta aldi berean ere behar ditugu proiektuak, mugaz gaindikoak, zubia eraikitzen lagunduko dutenak eta horri garrantzia ematen diogu eta hortaz bide hori interesa handiarekin ikusi dugu orain arte eta hortaz laguntzeko prest eta bide hau elkarrekin egiteko prest dago Foru Aldundia. Moi, je crois beaucoup que l'esprit de communauté passe aussi par l'utilisation de la monnaie. Komunitatearen izaera horretan txanponaren erabilerak indar handia duela dio. Txanpona gizarte baten erlazionatzeko ardatz nagusienetako bat dela eta Europako nazioen historia dela horren adibide. Eta horregatik proiektu honekin bat egiten dutela eta zentzu horretan sakondu behar dela pentsatzen duela. Il faut aller plus encore dans cette direction. Eta gizarte eta lurraldeari ekardakiokenaren inguruan, jada Lapurdi Nafarroa Beherea eta Zuberoako esperientziatik. Gure ustez lehenik aberastasunen finkatzea lurraldean berean eta hor bat ditugu datu batzu ere frogatzen dutena hornitzaile berriak hartzen dituztela enpresek, kontsumitzaileak ere egin ohidurak aldatzen dituztela erosketak egiteko mementoan, beraz onuragarri da olako tresna ekonomiko bat zaitea lurraldearen bizitza mantentzeko eta uste dut horrek duela interesa piztu bai Baztan aldetik, bai Oarsoaldetik. Eta datozen urteetan ikusiko da interes horren ari muturari tiraka Euskal Herri osorako sare bat osatzea lortzen den.